Ezin hobeto aukeraketa, gaiaren aukeraketa zergatik orain ulertuko dugu, oraintxe bertan Nazio Batuetan eta pil-pilean dagoen erabaki bat hartzeke dagoelako, eta horretarako ere oso gonbidatu berezi bat dugu gurekin. A continuación, como ponencia inaugural... Ondoren, inaugurazio hitzaldi gisa, David Boy jaunaren bideokonferentzia bidez bat egiteko ohorea izango dugu. Bera da, giza eskubide eta ingurumenari buruzko Nazio Batuen errelatore berezia, 2018-2024 tartean, eta irakasle laguntzailea Kolumbia Britainiarreko Unibertsitatean. Lehen aldiz, bere agendan, proposamen bat txertatu du ingurumena buruz hitz egiteko. Esan bezala, Boyd jauna irakasle laguntzailea da Kolumbia Britainiarreko Unibertsitatean, zuzenbide politika eta iraunkortasun sailan. Zuzenbideari eta ingurumen politikei, giza eskubide eta zuzenbide konstituzionalari buruzko 10 liburu eta 100 txosten eta artikulu idatzi ditugu. Liburuien artean, Thirst for Justice, The Rights of Nature, Pender uhartean bizi da, Kanadako mendebaldeko kostaldean, bikotekidearekin eta alabarekin, eta izugarri gustatzen zaio korrika egitea, ibiltzea, kaiak egitea eta biziketan ibiltzea. Ondoren galderak egiteko aukera izango da. Kaixo, Boyd jauna, oso pozik gaude gurekin zaudelako, Genevan zaude oraintxe, ezta? Horea da zurekin hitz egitea. Bai, gero itzuliko gara galdera entzurekin, baina oraingoz zurea da hitza. Bai, sentitzen dugu, baino ez zaigu ahotsa sartzen eta jarraituko dugu. Bai, une honetan ez zaigu zure ahotsa iristen. Bai, barkatu, mikroa ireki gabe neukan. Bai, ni ere oso pozik nago hemen zuekin, zuen artean, bideokonferentziaz bada ere, askoz nahiago nuke hor egotea. Donostian askotan egon naiz munduko hiri ederrenetako bat da, jendea oso goxoa da, baina beste modu batera egotea egokituko zait gaur. Giza eskubidei buruz hitz egingo dut, eta ingurumen osasuntsu baten aldeko eskubideaz. Galaxian, esne bidean milioika planeta dauzkagu, eta esfortzu asko egiten baditugu ere, planeta bakarra daukagu benetan bizitza hartzen duena dakigula, ezta? Lurra, gure lurra, lur zoragarri hau, planeta urdin hau daukagun naturarekin, natur eder horrekin, ezta? Eta jakintzat ematen dugu planeta honek sendo jarraituko duela, etorkizunean ere. Munduan, ni txikian nintzela 3.200.000 biztanle zeuden, orain 7.000 milioitik gora, eta horrek izugarrizko krisiak ekarri du klimaren aldetik, ingurumenaren aldetik. Temperaturak gora egin duelako, eta gaixotasun asko ekarri dizkigu jatorri zoologikoa dutenak. Eta hori argi utzi du COVID-19ko pandemia honek. Giza eskubide guztien oinarrian biosfera osasungarri bat, osasuntsu bat dago. Eta bioaniztasuna menpean dauden ekosistema horiek gabe ez genuke ur garbirik eukiko, ez da likagairik ere. Planeta honen bizitzaren atal guztietan mikroorganismoak daude, eta ekosistema osasuntsuek ura iragazten dute, eta hoiei esker desastre naturalak murrizten dira. Eta argi dago, hegoaldeko kostaldeko lurretan, arriskua bizi dutela, ez baldin badaukate manglaren babesa adibidez. Eta
aipatutako krisi horren ondorioz, era guztitako eskubideak, lehen nazioenak, aurrenak, danak arriskuan daude. 7 milioi heriotza goiztiar daukagu atmosferaren poluzioa dela eta hoien artean 5 urtetik berako umeak daude, asko eta asko gainera. Gai kimikoek 2-3 milioi lagunen heriotza ekartzen dute. Eta arazo klimatikoari aurre egiteko esfortzu handiak egin dira 1992an, Nazio Batuen ituna sinatu zuten zertarako eta aniztasun biologikoa defendatzeko. Geroztik ikusi dugu etengabeko aginduak egin zaizkigula, baina gaz naturala gero eta gehiago erabili da, 82% gaza, 32% petrolioa eta abar. Eta 160 gora egin dute berotegi efektuko gazen isurketak, eta hori murrizteko eta temperatura murrizteko konpromisoa hartu zuten 2 gradutik behera geratzeko, baino ez gara agindu horiek betetzen ari. Pariseko itun hori ez gara betetzen ari. Orduan sinatu ziren helburu horiek ez gara betetzen ari. 2000an sinatu ziren eta 2010an oraindik betegabe zeuden. Eta 2010ko konpromiso horiek betegabe daude 2020an. Beraz, gero eta argiago dago zientzialarik esaten diguten hori, ikusten dituzten arrisku horiek. Eta munduko osasun erakundeak eskatu dabiltza irtenbide sistemikoak eskatzen dituzte inguramenaren inguruko neurriak hartzeko. Azken mendetako lanari erreparatzen baldin badiogu, giza eskubideak katalizatzaile izan dira aurrerapenak lortzeko, emakumeen alde, apartheiden kontra, adibide batzuk besterik ez aipatzearren. Giza eskubideak modu estrategikoan erabili dituzte LGTBI kolektiboan edo menpekotasun edo ezgaitasunak zituztenen artean. Inoiz ez da erraza izan, gauzak ez dira inoiz azkar egin, baina argi dago aldaketa eraldatzaileak gertatu direla. Eta legearen akilazia lortzen lagutuko digutenak hain zuzen ere giza eskubideak dira. Erantzukizunetik etorriko dira aurrera bide horiek. Herberetako ebazpen batean, esan zen gobernuak giza eskubideen kontra jokatu zuela, zergatik ez ziolako aurre egin modu tinko batean klima aldaketari. Eta hor, evidentzia zientifikoa dago, argi adierazten duena klimaren inguruko larrialdia. Berotegi efektua duten isuri horiek murriztu egin behar ditu ezinbestean. Eta horretarako gobernuek milioika dolar inbertitu dituzte, zentral nuklear batzuk itxi dituzte eta bar. Hor badago konbertsatzea interesgarriak, bat egiten baitute giza eskubideen legeek eta klimaren ingurukoak, ingurumenaren ingurukoak. Adibidez, lehen nazio talde batek salaketa bat aurkeztu du, salaketa bat egin du, eta esan dute Australian badela tradizio ikaragarria ingurumenaren inguruko eskubidei dagokien, Suedian ere bai, bada beste kasu bat, eta nazio batuetan aurkeztu zen horrelako asmoak, horrelako kasuak zeinetan ingurumenaren inguruko giza eskubideak urratzen diren.
klima larrialdiaren inguruan hor badago giza eskubide berri bat, alegia inguru garbi eta osasuntsu batean bizitzeko eskubidea. Eta hori, 1972tik abiatutako bide baten azken burua izango litzateke. than 100 countries. Orain, badira ingurumenari buruzko legeak herrialde ezberdinetan, estatu ezberdinetan, Afrikako gutun bat daukagu, 1981koa, San Salvadorreko protokoloa, 1988koa da hori, Aruseko 1988ko konbentzioa, Asialdeko gutuna ere bai, eta aurten bertan sinatu den Latinoamerikako eta Karibeko ituna, azken batean hori onetsia dago, eskubide hori nazio batuen estatuetako 180%, baina ez da oraindik onetsi eskubide unibertsal gisa. Eta horri buruz aurrerago hitz egingo dut. Jende askok galdetzen zer da ingurumen osasuntsu bat izateko eskubide hori, ezta? Nik erantzuten diet eskubide sustantiboak direla eta prozedurazkoak. Eta horrek esan nahi du, aire garbia, ur garbia, elikadurarako baldintza garbia, bionaztasun bermatua eta bizitzeko lan egiteko ikasteko leku bat. Eta prozedurazkoak dira, adibidez, aurreko hoiek lortzeko, informaziora sarbidea, edo erabakiak hartu ahal izatea, justiziarako sarbidea, eta hor interpretazio bat egin behar da, non desberdintasunik eza, prekauzioa eta prebentzioa ongo lirateken. The burden of Printzipio kritikoak dira, denok dakigu ingurumenen erantzunkizuna ez datorrela bakarrik gure bizkarren gain, bakarrik kolore pertsonengan ere bai, haien gainean ere erortzen da, gutxiengoak ere dira beste talde zaurgarri bat. Kutsaduraren aldaketa klimatikoaren pisua daramatena beren sorbaldetan. Beste galdera bat ere galdetzen didate. Hau da, ingurumen osasungarri bateko eskubideak aldaketak harriko du? Bai, erantzuna beti, bai da. Ikerketak frogatzen du, eskubide hau katalizatzaile badela, lege hobeak sortzeko ingurumenaren arloan eta haiek aplikatzeko eta politikak ere bai. Parte hartze publikoa handitzeko ingurumen erabaki hartzeetan eta batez ere ingurumen baldintzak hobetzeko bertan, lekuan bertan jendeak lan egiten duen tokietan, ikerketak erakusten du, eskubide hori aitortzen duten herrialde kutsadura atmosferikoa gutxitu dutela, baita ere negutegi gasen isurpenak gutxitu dituztela eta uraren kalitatea ere hobetu dutela besteak baino gehiago. Eslovenia esate baterako. Eslovenia eskubide honen babesle sutsua da. Eta serio jartzea erabaki zuen birziklatze eta konpostajeari dagokionez. Orain dela urte batzuk birziklatze tasa oso apala zuten, okerrenetakoa. Beren hondakinaren 76 zabortegietara joaten zen. 76tik 7 pasatu ziren Eslovenian. Esloveniak handitu egin du baita ere gune naturalak handitu ditu orain lurralderen 40%ra iristen dira lurralde osoan, Costa Rica. Beste adibide bat. Diru sarrera ertainak dituen herrialde bat, baina oso inspiratzailea. Ingurumen osasungarriaren eskubidea sartu zuen bere konstituzioan 94. urtean. Costa Ricak 10 hamarkadak pasa zituen baso gabetzetan eta baso estaldura 25% baino gutxiago zen herrialderan eta aitortza horretatik aurrera Costa Ricak biderkatu egin du bitan bere baso estaldura. 25%tik 50%ra pasatu da. Handitu egin ditu Parke Nazionalen kopurua herrialdearen 50%ra iritsi arte. Eta bere elektrizitatearen ia gehiena eragin osortu egiten du iturri berriztagarrietatik. Eta onartu dituzte gainera Costa Rican hainbat lege lagundu egiten dietena
zergak ezartzen karbono isurpenetan, esate baterako, herri indigenoei laguntzeko bere lurraldea berreskuratzen. Eta baita ere bere ekonomia deskarbonizatu du. Eta lortzeko prozesuan dago Costa Rica eta oso aurreratuta dagoela esan genezake, beraz, historio inspiratzailea da. Frantzia ere liderra da. Eskubidea ausartu zuen konstituzioan 2004 urtean eta katalizatzaile gisa balio izan zuen lehen lege nazionala, frackingaren kontrako lege nazionala onartzeko. Frackinek onartu zuen mundu mailan lehen frackingaren kontrako legea. Murriztu egin zuen ere bai pestiziden erabilera, eta lege bat onartu zuen ere bai enpresei debekatzeko pestizidak importatzea eta Frantzian erabiltzea. Frantziak ere aitortu du lege bat esaten duena jendeak eskubidea duela aire garbia arnasteko, lehenengotakoa izan da. Eta bere lidergoa ikusirik ez da harritzen, Costa Rica eta Frantziak koalizio bateko buru izatea, oso koalizio ambiziosoa. Defenditu egiten duena enfoke kontserbazionista bat eta baita ere lurraren 130% babestu nahi duena 2030erako. Kroazia da beste herrialde bat ere ingurumen eskubide osasungarri bat babesten duela. Eta horrela kontserbatu eta errestauratu ahal izan du biodibertsitatea. Eta naturaren printzipio agenda politikoan sartuz parterik altuenean eta garrantzitsuenean. Argentina da beste herrialde bat. Eskubide honi buruz milaka milioi dolar inbertitu dira Riachuelo ibaiaren errestaurazioan eta garbiketan, kontaminatuetako bat zen Hego Ameriketan. Bada auzo bat, Buenos Airesen, eta garbiketa prozesu batean dagoena Txilen ere eskubide honi esker, eskualde oso kutsatu bat garbitu da Quinteron. Kenian, beste adibide bat, ingurumen osasungarri bat izateako eskubideak lagundu du zentral termiko bat isten desastre hutsatzena. Mexikon ere eskubide honi esker, etzen aurrera proiektu turistiko ikaragarri bat aurrera eraman, suntsitu egingo lukeena ekosistema. Historioak daude mundu osoan. Nire gogokoenetako bat da 250 aurrena Kolonbian borroka egin zutena gobernuaren kontra baso gabetzea ekiditeko Amazonian. 2018an Auzitegi Gorenak epai garrantzitsu bat eman zuen larrialdi klimatikoarekin zerikusia duena. Esanez, baso gabetzea Kolonbiako partean Amazonasen urratu egiten duela herrien eskubide osasunerako duten eskubidea. Hau aitortza hau posible izan da gazte hauei esker, aurre egin zietena gobernuei. Epaiaren zai gaude, Auzitegi Gorenaren Brasilgo epaiaren zai gaude, babestu dezan ere ingurumen osasungarri bat. Indonesian ere badira halako kontakizunak, arrakasta kontakizunak. Azkena duela 2 aste, non gobernua konprometitu egin den airearen kalitatea hobetzera hiriburuan. Egia esan 100 adibide daude. Joan den urtean txosten bat aurkeztu nuen, Nazio Batuetan, eta txosten horretan 500 jardunbide egoki baino gehiago sartu nituen zentzu honetan. Eta 150 herritan baino gehiagotan nire gogokoena da horma berde handia. Proiektu Afrikarra da, 21 herrialdek hartzen dute parte, Saharaz azpiko eskualde batean, non milaka milioi zuhaitz landatzen ari diren eta milaka milioi hektarea lehengoratzen ari diren, non berreskuratzen ari diren ura, lurra, baita ere elektrizitatea ematen zaio jendeari, eta horma berde handia da Afrikan, eta horrek asko betuko du pertsona askoren bizitza, eta lehengoratu egingo du eskualde horretako osasun ekologikoa. Zoritxarrez, ingurumen osasungarri baten eskubidea ez dago oraindik aitortua. 37 herrialde daude, adibidez Txina, Kanada, Erresuma Batua, Japonia eta Australia, oraindik ez dute eskubide hau aitortu beren eskubideetan. Dezepzionantea da eskubide hau ez aitortzea maila globalean, esan dudan bezala.
80ko hamarkadaren hasieratik eskatu egiten da, aldarrikatu egiten da eskubide hau. Hau aurrekaririk gabeko momentu bada. Aitortza hau egitea NBren aldetik, Costa Rica, adibidez, Fiji, Maldivas, Finlandia, Maroko, Eslovenia eta Suitza, herrialde horiek guztiak mahai gainean jarri dute ebazpen bat. Eta horri esker negoziazioak egin ahal izan dira. Ebazpen hau aurkeztu egingo da, onartua izan dadin 2 egun barru. Urriaren 8 une historiko bat izango da, ostirala izango da, harrigarria da, edo ostirala izatea, baina horrela izango da. Aurkeztu egingo da NBen onartua izan dadin, NBren idazkari nagusiaren aurrean, 1300 erakundek hartuko dute parte gizarte zibilaren aldetik. Eskatu egingo da ebazpen hau onartua izatea. Gehi 50 enpresa nagusi mundu mailan babestu egin dute ebazpen hau. Beraz, badago inertzia oso garrantzitsua une honetan, eta naiz eta legalki loteslea ez izan NBren ebazpen hau bere aldaketa izango du 2010ean, batez ere Espainiak eta Alemaniak egindako lanari esker, Nazio Batuek aitortu egin zuten lehen aldiz uraren eskubidea, eta hori nazio askotan edo konstituzio askotan aitortu da errezkero. Mexikon, Eslovenia, Tunisian eta bar, sartu eginda legetan, Frantzian ere bai, Kolonbian, eta batez ere sortu egin du ekintza gobernuen aldetik. Kanada, natorren herrialdetik, ingurumen osasungarrirako eskubidea edo uraren eskubidea NBren aldetik milioika dolarreko inbertsioak jarri duen bat komunitatetan. Izugarri sufritu duten komunitateak edateko ura ez zeukatelako. Kolonbian esate baterako lege bat onartu zuen gobernuak eragozteko enpresek ura moztea komunitatei. Pandemiaren ondorioz Eslovenian berriz ere gobernuak aitortu du uraren eskubidea, ura izateko eskubidea, komunitate Romanian artean. Beraz ikusten dugu NBen ebazpenak funtsezkoak direla eta izugarri aldatzen dutela jendearen bizitza. Beraz, ingurumen osasungarrien eskubideak aldaketa handia ekarriko du, duintasun gehiago emango digu eta bermatu egingo du nolabait planeta eder honetaz zaindu behar izate hori. Eta partekatzen dugu gure ADN-a izaki bizidun guztiekin. Natura ez da bakarrik baliabide biltegi bat ustiatzeko dagoena gure esku. Planeta komunitate bada eta gu horren kide gara eta zorionez haren kide. Eta pandemia honen erruz bidesari handia ordaintzen ari gara, gomendio zientifikoak ez ditugulako kontutan hartu. Ez dezagun berriro akats berbera egin, biologoak eta zientzialariak ignoratuz. Ez da berandu erantzuteko krisi honen aurrean. Baina denborari gabe gelditzen ari gara. Ez badugu natura babesten, datozen belaunaldiak biziko dira mundu pobretu batean ekologia alorrean eta ez du ekarpen funtsezkoak izango naturaren aldetik, gizaki bezala merezi ditugunak pandemien mende egongo gara, eta baita ere injustizian murgilduta, injustizia global eta orokorretan murgilduta. Eta une honetan, berreskuratze une honetan, pandemiaren ondoren, pentsa genezake etorkizun justu eta jasangarri batean non denok izango dugun aukera modu zoriontsuan bizitzeko eta osasungarrian. Gainera, beraz uste du posible dela, eskerrik asko zuen arretagatik eta oso pozik egongo nahi zuen galderei erantzuteko. Y discúlpeme si yo hablo demasiado rápido. Barkatu oso azkaritze egin badut. Eskerrik asko, Boit jauna, zure itzaldiagatik. Aukera paregabea da hau xehetasunetan sartzeko, hau da ze harremana dagoen giza eskubideen krisiaren artean eta baita ere ingurumen krisiaren artean. Mikro bat hurbilduko zaizue eta mikro horretatik zuen galderak entzuteko aukera izango dugu eta etxetik ere bai. Hemen txetut mugikorra galderaren bat pasatzen badidate.
Inork galderaren batekin nahi du, inork hasi nahi du galderekin. Bueno, asimilazio momentu batean gaude. Hasiko naiz ni, Boid jauna, zuk komentatu duzu, nola ostiralean gauza oso garrantzitsu bat erabakiko den, zibilizazio osoarentzat. Lehen aldiz historian, Giza Eskubideen Kontseiluan, NBN sartu da ingurumen osasuntsu baten aldeko epaia emateko eskaria ze inpaktu eta ze ondorio uste duzu izango lukela baiezkoa, aterako balitze ebazpen horri baiezkoa emango baliokete. Bai, izan gaitezen optimistak, noski, baina realistak ere, bai, oraindik badira herrialdeak, oraindik ere ez dutenak babestu epai hau, ebazpen hau. Oraingoz, ebazpena babesten dutenak ahalegin guztiak egiten ari dira, ahalik eta Kontseiluko herrialdekide gehienak 57 ebazpena onar dezaten. Herrialde bakoitzak du bere boto potentzial bat, beraz, une kritiko bada gizadiarentzat. Ez badugu orain egiten, krisi global honen aurrean, noiz egingo dugu bestela. Unea orain da. Eta esan dudan bezala nire aurkezpenean, hemen kontua ez da konbentzio bat onartzea, konbentzio lotesle bat onartzea, baina hala ere aldaketaren katalizatzaile bat izango da. Etxe-etxean behar dugu herrialde guztiek eskubidea ausartzea beren konstituzioetan, adibide asko jarri ditut, leku askotan horrela egin dute. Beraz, behar dugu zerbait gehiago, behar ditugu aldaketa sistemikoak, bizkorrak, eraldatzaileak, eta horregatik uste dut ebazpen hau katalizatzaile egokia izan daitekeela gizarteak behar dituen aldaketentzat. Loteslea ez bada ere, katalizatzaile gisa albiste oso positiboa izango litzateke. Inork galderarik egin nahi aldu? Bai, hor badugu publikoan galdera bat. Bai, mesedez mikroa. Hola, buenas tardes. Arratsaldeon, nik galdetu nahi nioke, Boid jaunari, 20 urteren ondoren, 1989an, mintegi baten esparruan, ingurumen mintegi batean, UNESCOk sustatua, eta akademiko eta ingurumen jurista batzuk sustatuta, Bizkaiako adierazpena onartu zen, non eskatu egite zitzaion Nazio Batuei, har zezatela kontuan ingurumena oinarrizko eskubide gisa. Zer uste duzu aldatu dela une honetan guztian? Bai, arrazoi duzu, galdera oso interesgarria egin didazu, hainbat adierazpen politiko egin dira. Eta hainbat herrialdek sinatu dute, esate baterako Bizkaiko adierazpena honen antzekoa da. Zer aldatu da azken 10 urteetan? NBN kontseiluak mandatua agindua ezarri zuenetik 10 urte pasatu direla. Eta hainbat ekintza badira, esate baterako eskura zentroarena, hainbat ekimen daude esan dudan bezala, oso interesgarriak direna. John Dox profesoreak lan oso interesgarria egin du, oso xehetua, eta zehaztu egin ditu ze harreman dagoen giza eskubideren alde artean eta ingurumenen artean oso harreman estua, evidentzia oso argia da, gaur inoiz baino hobea da. Hasieran esan dut aldaketa klimatikoak eragina duela pertsonengan. Ni relatore berezia naizen aldetik, asko lan egin dut lekuan bertan, lehendabizi Fidjira joan nintzen, ze hauetako uharteren batera joan nahi nuen, lehen lerroan dagoena ingurumen aldaketari dagokionez, eta Fidjira egin nuen bidaia ikaragarria izan zen. Fidji paradiso tropikala da, baina bisitatu nuen lehen komunitatea munduan bere herritik aldatu behar izan zutenak aldaketa klimatikoaren ondorioz. Badira pertsonak beren etxean galdu dituztenak, ekaitza tropikal ikaragarri baten ondorioz. Eta bizi ditugu oso ingurua bar zailak Fidjin.
edo bizi dituzte, eta pobrezia eragiten dute, ez dute edateko uraren sarbiderik edo eskuragarritasunik, ez dute osasun urik ere bai osasun zerbitzurik. Egia esan, hau guztia kontutan hartu behar dugu. Uholdeak ere biderkatzen ari dira, eta krisi klimatikoaren ondorioz eta gaixotasunak ekartzen dituzte, tifusaren sukarra bezala. Bigarren bisitaldian Norvegiara joan nintzen, guztiz kontrako leku batera. Norvegian elkartu nintzen herri indigenoekin, zein kultura tradizionala eta ekonomia tradizionala oinarritu egiten den oreinen hazkuntzan, eta kontatu zidaten, neguan zailtasun handiak izaten dituztela oreinak elikatzeko, ze Norvegian euria ari du neguan aldaketa klimatikoaren ondorioz. Eta horrek eragina du oreinengan. Oreinek behar dituzte ingurune desberdinak hazteko. Oreinek behar dute elurra eta ez euria. Eta gero eta eskasagoak dira, eta herri indigeno hauek, negu beltzean, atera behar izaten dute, eta jaten ematen behar dio oreinei. Kenian esate baterako, elkartu nintzen, animalia goze hiltzen zitzaizkion jendearekin, ez dutelako elikagairik aurkitzen. Beraz, aldaketa klimatikoak eragina du pertsonengan. Aurpegia jarri behar diogu arazo honi. Denbora askoan hitz egin dugu poloetako hartzei buruz, egia esan, krisi klimatikoa giza eskubideen krisia da, azkenean. Eta gainera aitortzeko zorian gaude, ingurumen osasungarri bat maila globalean ze frogapen zientifikoa argia da, zalantzari gabea, irmoa da, hau da, kutsadura atmosferikoaren evidentzia oso argia da, durela 30 urte ez genekien arnas eta bihotzarazoak sortzen zituen, nik uste genuen arnasekoak bakarrik eragiten zituela. Orain badakigu bihotzeko arazoak ere badaudela. Froga zientifikoa dago eta hori funtsezkoa da guretzat, eta agerian jartzen du gure airea garbitu egin behar dugula. Eta arazo hauek tratatzen baditugu modu globalean, orduan kutsadura atmosferikoaren gaia ere landu ahal izango dugu, biodibertsitatea, aldaketa klimatikoa aldi berean. Hobetu behar ditugu lehendabizi baldintzak, pertsona zaurgarrienen baldintzak, eta gero mundu guztiarentzat, eta gero lortu behar dugu etekin ekonomiko bat gizartearentzat. Badira enpresak ikatz eta gas enpresak galtzen ari direnak, baina lanpostu berriak sortuko dira zalantzarik gabe energia berriztagarrien arloan, esate baterako, besteak beste. Bai, galdera batan, mesedez? Muchas gracias. Eskerrik asko atsegin handia da zuri entzutea. Galdetu nahi nizuke ebazpen honen onartzekotan, egia da aitortza honek esan inplikatuko lituzke Nazio Batuetako estatuak, baina nola erator daiteke hau gizarteko beste eragile batzu, multinazionalak, sektore pribatuak, enpresa txikiak edo gizarte zibilak edo gobernuak ere nolabait ekarpena egin dezagun eta onarpen hori erabil dezagun giza eskubideetan eragiteko eta ingurumenean eragiteko. Well, I think the beautiful thing about the right to... Bueno, uste dut eskubide honen alderik ederrena da guzti dagokigula, eragile guztiak egon behar dute tartean sartuta. Eta aukera dago guztiontzat, noski, tokiko gobernuak lana badute horregiteko, ze normalean gobernuak edateko ura arduratzen dira, eta hondakinen kudaketaz. Eta trafikoa ere arautzeaz, eskualdeko gobernuek ere batute bere eginkizuna, estatuko gobernuek ere bai. Hau da, eskubide hau aitortzeak ere on egingo die gizarte zibileko erakundei eta elkarte horregatik 1000 organizazio, baina gehiago ditugu gizarte zibilean, ebazpen hori horren alde egiten dutenak. Gero bestalde baditugu ingurumen eskubideen defendatzaileak ere badute zer esan handia. Pertsona hauek askotan beren bizitza jartzen dituzte arriskuan
gainerakoen eskubideak babesteko, adibidez urgarbia izateko. Eta ebazpen honek oso modu irmoan esaten du, baloratu egiten dugu zuren lana, eroi batzuk zarete giza eskubideen arloan, eta hori oso garrantzitsua da, ze ikusi dugun mundu osoan intimidazio kasuak egon direla, jazarpen kasuak, baita ere erailketa kasuak egon direla, defendatzaileen aurka, ingurumena defenditzen duten pertsonei aurka, eta horiek eroiak dira, eta oso garrantzitsua da ere pertsona horientzat. Nik animatuko zintuzket denak, begiratu bat emateko jardunbideko kien zerrenda horri joan den urtean prestatu nuen kontseiluarentzat. Ze ideiak ematen ditu, ideiak ikusteko nola guk denok, nola parte hartu dezakegun horretan guztian. Eta etekin onena da eskubide hori aitortzeko orduan izango da gure gizartearen pertsona zaugarrienen aldekoa izango dela. Pertsona horiek ingurumen injustizian bizi diren pertsona horiek guztiak, non kutsadura askoren artean bizi diren, airearen kutsaduran, oso kalitate eskaseko ura edaten dutenak. Pertsona horiek izen barko lukete lehen espena, beren egoera hobetu barko genuke. Eta jarri dut Argentinaren adibidez Txile nire badiralako egoerak. Hau da, ingurumen osasungarria izateko eskubidea erabili izan da giza eskubideen erakundean aldetik, eta herri indigenoen aldetik aldaketak sortzeko beren bizikalitatean. Eta hori dena webinar batean ematen ari dira Aliantza Globalak antolatua. Hau da, giza eskubideen alde lan egiten duten institutuen Aliantza Globalak antolatuta. Eta herrialde gehienetan horrelako erakundeak daude. Eragile beraz oso garrantzitsuak dira herrialde askotan. Eta asko ari dira lanean babesteko, eta babestu egin dute ere mugimendu berri hori NBR-en barruan eskubide hori babesteko. Tresna bada mundu guztiak erabili beharko lukeena. Galdera gehiago? Lehen erreferentzia egin duzu, jaunak erreferentzia egin du, froga zientifiko argiak daudela, adibidez beroketa globalak aurrera doala, eta agertoki oso okerrak planteatzen dituela krisi klimatiko honek. Eta horre guztiak badu bere oinarri teorikoa, eta aurre ikuspenak egin dira, gero bete egin direnak. Aurten gainera, Suediako Zientzien Akademiak fisikako Nobelsaria eman zien 3 ikertzailei, Manabel, Hasselman eta Parisiri lagundu egiten dutenak hobeto ulertzen fenomeno hau. Beraz, zientziaren aitorpena krisi klimatiko honetan, justu, biltzar hau egin, nazio batuetako biltzarra egin aurretik gertatu dena, nazioarteko aitorpen horrek zer esan nahi du. Hau da, presio metodo bat izan daiteke, nolabait horrela asimilatu daiteke aitorpen hau, sari hau. Certainly the latest report from the Intergovernmental Azken txosten bada, gobernu arteko panelak egindakoa, aldaketa klimatikoaren inguruan, hori da txosten irmo eta sendoena orain arte. Eta txosten horretan oso modu argian esaten da, egiten ari garenak inpaktua duela gure planetan, gure planetako kliman. Ez dago zalantza gehiagorik. Eta oso tresna indartsua izan da hori gobernuak animatzeko orduan gehiago egitera, eta gobernuak babes ditzaten guk ditugun baliabide naturalak eta isurpenak murrizteko, bai karbonoa, nik kanadiarra nahi zen aldetik, ipar globalaren partena ez diruduna, ipar global diruduna, eta guk gure herrialdean konpromiso bat hartu dugu, gutxienez $100 milioi emateko urtean eta finantzatzeko ingurumena hobetzeko proiektuak. Konpromiso hori bete egin behar dugu, ze aldaketa klimatikoaren inpaktua uarte txikietan, nazio hauek uarte txikietan bizi direnak, uarteetan beak bizi duten inpaktua ikaragarria izan da, urakanak egon dira Karibean, urakan asko egon dira Kariben azken 2 urteetan. Jakina, herri txiki horiek, uarte txiki horiek ez dute arazoa sortu, baina ondorioak sufritzen ari dira. Eta beraz, guri dagokigu, herrialde aberatsenei dagokigu ipar globalean ordaintzea. Lagundu egin behar diegu nazio txiki horiei. Hau da, kostuak estali behar ditugu. Eta zientziaren arabera,
edo ikusten dugunaren arabera, arlo zientifikoan badago azpi arlo bat, alokazioaren egozpenaren zientzia, atribuzioaren zientzia, gero eta argiago dago, fenomeno natural batzuk egotzi daitezkeela aldaketa klimatikoari, beraz horrek ireki egiten du ate bat. Hau da, kutsatzen dutenek benetan ordaindu egin behar dutela, esan nahi du horrek. Baita ere egokitzapena hitz egin behar dugu aldaketa klimatikoan. Baina baita ere badago beste elementu bat, galerak eta kalteak izena duena. Orain arte, saiestu egin dugu arazoa egokitzapen fasean. Ahalegintzen ari gara egokitzen egoera berrira. Eta galerei buruz eta kaltei buruz hitz egiten dugunean, azken batean, konpentsatu egin nahi ditugu herrialde txikiak, uharte txiki hauek, Kariben daudenak, itsaso barean daudenak, sufritzen ari direnak, baina ez dutenak trukean ezer jasotzen. Arindu ahal izateko izaten dituzten inpaktuak ez dute inolako saririk edo konpentsazio edo kalte ordainik deitu, deirien izaioke kalte ordain. Eta badira hainbat herrialde edo aire lerro 10 dolar gehiago kobratzen dituztenak States and the world's least. eta erabili zitekeena nazio txiki hauei laguntzeko uharteetan eta baita ere sufritzen ari diren herrialdeetan. ¿Alguien quiere hacer una pregunta? Galdera bat hemen iritsi zaigu streaming bidez eta horlaxe dio. Arratsaldeon. Argi dago inpaktu erreal bat dagoela aldaketa klimatikoaren ondorioan eta horrek herrialde zaurgarrien desplazamendua eragiten du. Badago programa zehatzik larrialdi humanitario hauek saihesteko, badira zifra estimatiboa jakiteko zenbat biztanle mugitzen diren batetik bestera. Hau da, YouTubetik galdetu digute. Well, the best way to prevent climate Bueno, aurre ikusteko edo prebenitzeko modurik egokiena, migrazio klimatikoez ari garenean da, klima aldaketaren gaiari aurre egitea izango litzateke. Hori litzateke modurik eraginkorrena, zertarako migrazioiek saiestu alizateko, ekin alizateko. Horretarako, klima aldaketaren kontra egin behar dugu, borroka egin behar dugu. Ze beste guztia litzateke tirita bat jartzea. Zari handi baten gainean. Oraindik migratzaile klimatiko gutxi dago munduan, baina hor baude aurre ikusten batzuk eta horiek betetzen baldin badira, fluxu handi bat egongo da migratzaile klimatikoena. Horregatikan, gure jardunak izan behar du erabat tinkoa, erradikala, berotegi efektuko isurketak murrizteko. Eta hemen ekiditea da gakoa eta ez bakarrik erantzutea. Azken galdera moduan, boi jauna, nola lor dezakegu inpakto ebaluazioak txertatzea ekintzetan, baita merkataritza akordioetan, oso galdera interesgarria da hori. Ingurumen zuzenbidearen arloan beti egon behar du, beti pasatu behar da ingurumen inpaktuko ebaluazio bat. Ez da, hori mundu zabalean gertatzen da, leku guztietan. Baina oso errealdi gutxi dira, oso lege gutxi dira ebaluazio hoietatik abiatzen dena. Giza eskubideen gaineko inpaktua ebaluatzen duenik ez dago, eta gu konpartimentu bakanetan lan egiten dugu apartekoetan, ez? Alde batean daude giza eskubideak, beste batean bestelakoak, baina ajerrera hori aldatu egin behar dugu. Ulertu behar dugu dana elkarri lotuta dagoela. Eta gauza interesgarri gertatzen ari da gure arloan, Uruguain adibidez. Ekintza plana garatzen ari zirenean, ingurumenari begira, ingurumen ministerioa
eta giza eskubideen zuzendari nagusia batu zituzten, eta esan zitzaien, bueno, zerbait elkarrekin egin behar duzue. Ondorioz, ingurumenaren gaineko ekintza plan onenetarikoa dauka mundu zabalean. Keniaren kasuan adibidez, proiektu industrial handi bat sortzen denean, ingurumen ministerioak ebaluazio bat egiten du, baina gero ebaluazio hori nazio kontseilura bialtzen du giza eskubideen gaineko inpektua balora dezan. Beraz, ikuspegi holistiko bat, globala behar dugu. Eta nik uste dute bi adibide horiek adibide onak dira, egokiak direla. Horregatik da hain garrantzitsua jardunbide egokiak partekatzea beste lekuetara eramateko eta replikatzeko. Bueno, espero dezagun egiten izareten lan hori guztia, geneban egiten izareten lan horrek guztiak frutuak emango dituela, ze planeak behar du. Eta nahi duzunean, hemen gaude Donostian, hau da zure etxea. Sería un placer. Muchas gracias. Mila esker zuei.